Xavier Maria Munibe, Peña Floridako kondea, Azkoitian jaio zen 1723an. Sociedad Vascongada de los Amigos del Paisen sortzailea izan zen. Azkoitiko alkate ere izan zen. Baita diputazioan eta gorteetan diputatu ere. Bi kargu horiez ongi baliatu zen Gipuzkoako eskubideak defendatzeko. Bi lan txiki utzi zigun Munibek euskaraz. El borratxo burlado eta Gabon sariak. El borratxo burlado bi hizkuntzetan euskeraz eta gaztelaniaz osaturiko opera bat da. El borratxo burlado antzerki neoklasikoaren adibide argitzat jo izan da bi arrazoirengatik. Batetik, lehenago aipatu ditugun hiru unitateei men egiten diolako, denborazkoari, espaziozkoari eta ekintzazkoari alegia. Bestetik, aitonen semeak herri xehearen hezitzaile bilakatu behar zirela sinesteagatik.